gaia, farmazeutiken inguruko gaia da, eta nondik datorren, nola sortu zen ideia. Hau sortu zen, kezka bat geneukalako, aspaldetik, denok bizi izan dugun kezka, nik uste, gripea dalata, eta aurretiaz egaztien gripea, eta aurretiaz behi eroen gaitz izugarri hura, eta bueno, batez be, ni oso ikututa geratu nintzen gripearekin gertatutakoarekin. Izan be, orain urtebete eskaz, ez genekien zer egin. Gure semei txertoa eman ero ez, batzuk esaten zuten txertoa ez zegoela nahi beste preparatuta, beste batzuk beharrezkoa zela, ze pandemia bat bihurtu zelako, gaitz hori, eta bueno, izugarrizko beldurra sortu zen. Eta orduan, pixka kezkatuta geratu ginen. Ez ote ginen laborategiko arratoi bihurtu pertsonak, gizartean, oroar, ez da? Eta orduan hori da, ideia, oinarrizko ideia. Bueno, arratoi bihurtu bagara, laborategiko arratoi, hori da gure proposamena. Guk hori planteatzen dugu. Obra honetan, bakarrizketa bada, baina planteatzen dugu esperimentu farmazeutiko baten esperimentu pribatu bat. Zeinetan, ez dakigu ze produktu berri frogatzen ari diren. Horixe da, azken finean metafora bada. Hemen gertatzen zaiona, Mikelek interpretatzen dituen hiru pertsona jauei, nolabait, gizartean garen hori gertatzen zaigun zerbait, ez dakigula, nundik etorriko dan urrango izurria eta izua, ez da? Aipatu nahi nuen, hemen LKM, larria kutsakorra mendebaldekoa, eta jarri diogu beste azpititulo bat edo genero, esaten dugu, komedia barbaroa dela. Orduan, hemen Jokinek aipatu du batez ere zein den gaia, gai potolo bat dago horrez, baina ez dugu inolako mitinik, inolako botatzen, egiten dugu komedia bat. Eta, komedia barbaro hitz horrek, edo hitz hori gustatzen zaigu, eta barbaroa zergaitik, benetan oso komedia esageratua eta barbaroa, eta jendeak barrea egingo du, barrepila bat egingo du, baina gai potolo eta barbaro baten gainean ari gara, ez? Orduan gure nahia, horrela gustatzen zaigu, polita dela, kontraste hori bilatzea da, jendeak barre egin dezala, eta gero ateatzen denean, esan dezala, hau etzen barre egitekoa, hau gauza serioa zen.